Labetik atera berri, emadan disko orkestera etorri da bigarren kafeko laborategira Eneritz Furiak. Kasernara taldean ezagutu genuen lehenbizi, 2017an Eneritz Furiak izanarekin bakarkako lehen lan argitaratu zuen, eta urtebete geroago 2018ko urrian Zaldi Zuria Maskara. Bi urte eta piko itxaron behar izan dugu emadan esku artean izateko, baina itxaronaldiak merezi izan du. Aurreko bi diskoetako sotiltasunetik aldenduta, post-folkerako urratsa eman du Eneritzek. Murril gaitezen emadanen unibertsoan. Ongi etorri Eneritz. Kaixo, mila esker. Bueno, ja esan dugun bezala, traste guztiak prest. Lehenik eta behin, pasaden ostegunean uste argitaratu zenuela diskoa, zer nolako harrera auki du? Bueno, zuek dakizuen ni baino beto irakurtzen nire biografia eta datak eta bar nik aldu egiten ez berehala. Baina bai, ostegunean atera zen eta, bueno, egia esan ezakit, beti esaten dut, ez? Txikitik egiten den gauza bat izateko eta pozik izaten ari den harrerarekin eta dena ikusteko dago, ez? Azkenean bizi gara gaur egun denbora tarte labur horietan, baina, bueno, nik pentsatzen dut disko batek bizitza luzea daukala, ikusiko dugu zer gertatzen den berarekin. Hori ez, gaina disko hau entzun eta nik usteet, lehena entzun aldean mintzat, harridura edo, nabari da, norabide aldaketatxo bat badagoela, ez? Aipatu dugu sarreran aurreko diskoa sotilagoa zela, ez? Igual zu eta gitarra, zure ahotsa, eta hemen, hori, geruz asko sartu dituzu, traste desberdinak erabili dituzu, eta hori, kasetari beti jartzitugu etiketak, eta, ez? Post-folk delako bezala aurkeztu dugu denba guztian disko hau. Bai, egia esan, esango nuke aurreko diskoa etzela bakarrik sotilagoa ere, bai, basatiagoa zen, ez dakit nola esan, ez zegoen agian hain kutsa baten barruan, edo, hau ere, ez, baina elkarru lertzeko nola bait. Eta oraingoan, ez dakit, nik uste dut izan dela, ez dakit, edadea edo adina zahartzen hasten garela, eta bar, eta konturatzen zara zer egin nahi duzun benetan, eta kontu guzti horiek, hola, esan da oso trascendentala dirudi, baina, esango nuke besterik gabe, naturala den zerbait dela, eta uste dut, atera dela disko bat, neurtuagoa, baina eraberean, ezakit, nahiko askea bere moldeetan, eta bai, egia da geruzo asko ditu, pasarte asko ditu, eta, jolasak, tramankuloak aipatu dituzue, jostailuekin etortzen manaiz erreingot jolastu, ez da. Hori da. Argitu behar dugu edo kontatu behar dugu Eneritzi, gure entzulen artean, ikaragarrizko saltsa montatu dela dagoeneko. Haupa Eneritz, kriston pena kasernara utzi izana Eneritz, kriston krakada asko gustatzen zait dio Arkakuxok. Bota zuen galderak Eneritzi esan diegu, endarlatxeko otxo guztiak abestia brutala da. Eneritz, zure jarraitzaileak gara hemendik. Arkakuxok galdera, egingo diogu Iñaki? Egingo diogu. Zer iristen da lehenago, doinuak edo letrak? Lehenengo, harrigarria bada ere, nik pixua egia da letrei ematen dela, baina lehenengo doinuak datoz. Gainera, lehenengo hasten naiz gitarrak markatzen du lehen zera, ezakit akorde segida bat, ez? Horren gainean ahotsak gero hartzen du benetan lema, eta horren gainean improvisatzen hasten naiz, eta ondotik iristen da letra paperera. Hasiera batean ez dago inon airean dago, ez da, nolabait, ahots kordetatik eta airera. Atzera jundira zuen entzuleak bide bat, ez? Kasernaraten gara zeratara. Bai, hemen ez dirudi inorke atzo deskubritu zaituenik Eneritz. Ez dirudi. Ze interesgarria prozesua dio Arkakuxok. Segi galderak egiten lasai, baina bitartean Iñakik botako ditu. Hori da, nik ere aipatu nahi nuen, bai, kasernaratetikaen eta aurreko diskoetan, ez? Zure ahotsak badaka nola baiteko bat, ez? Zure abestiat entzundunak segitun hartzen du kantatzen hastezenean zure ahotsa. Baina diskonei erreparatzen badiogu ahotsa asko landu duzu. Badago alde baten hori aurreko diskotako kantatzeko modua, ez justo adibidez sinkropredazioan entzuten ari ginala. Baina beste abestiatzutan bai aldatu duzu abestekoa, ez? Ezakidan abestiaren arabera molatu duzula edo nola izan den. Esango nuke hor, badaukala zerikusia abestia idatzi dudan momentuak, ez? Lehenik eta behin ikasketa prozesu bat dago argi eta garbi, aurreko diskoetatik ona, baina esango nuke
disko honetan zarragoak diren kantak, kanta hoie iragin diela asko esate baterako Ingalaterrako abeslari batek, bera da Nadine Shah, eta bera da emakume bat, baina da fan ikaragarrian Nick Cavena, eta orduan oso grabe kantatzen du, ez? Eta agian ez nuen ordura arte hori egin, baina niretzat izan zen referentzia bat, eta gero nire erregistroen artean bat bada, hain zuzen jolastearekin zer ikusia daukena, eta da umea hotxa jartzea. Eta disko honetan esango nuke asko erabiltzen dudala, ez? Eta da hots bat, hola, pixka bat txikitua bezala, ez dakit. Potxoki. Ez ondo da, guke bai, genekagun hemen preparatuta galdera bat, galdetzeko erreferentzi buruz, ez? Guke aipatzen dituen James Blake, PJ Harvey, Fiona Appleke bai iazko diskoan ahotsekin eta daitezun jolasak. Disko txarra, Oso ona. Jende asko nitzei gustatu, baina niri ikaragarri. Nei pixka luzea intzait, baina oso disko nahi dut zait. Euskal Herritikan bai pentsatuta igual, Ainara Legardonez ahotsa, baina bai hori doinuekin eta gauzekin jolasten. Orduan ez dakit, horiek ere izan dien erreferentzia batzuk, erreferentzia asko ukidituzun aipatutako ez aparte diskonetan. Bai, esango nuke, aipatu dituzunak badaudela horrez, eta zehar, izan modu zuzenean edo zeharka azkenean denak eragiten dizula, eta nik beti esaten dut, oso irekia naizela musikarekiko, garai batean agian, ez? Agian 15 urtekin bakarrik entzuten nuen hau eta beste, eta sartzen zin horretan, baina gaur egun, pixkanak horre iritzi hoiek erauzi ditut eta edozein estilorekin gozatu dezaket, ez? Eta egia da, agian ez dudala sobera zagutzen, ez dakit, heavy metala, ohikoak diren 3-4 taldez gain, baina azkenean handik eta hemendik iristen zaizkizu gauza ezberdinak, ez da? Bai, uste musikari irekitzea hori ere adinarekin etortzen den kontu izaten dela gauza gehiago entzuteana. Bai, baliteke. Eta ipatu dugu ez, doinuen hori, pixkate industrialagoak direla, ilunagoak edo dentxoagoak bezala, eta horrek ere ez dakit letretan ere ukiduen bere buelta, ez? Gero ikusiko ez du gauza bat, dala goiuriren zatia sarraskia deitzen dioguna. Ez zuen lurtu gure konbidatuak, beti berdina egiten du. Gustatzen zaiden lurtza pixka bat. Hori dio, Eneritz, bere tarteari sarraski izena jarri dien pertsonek. Eta gero kulpa guri. Espektatiba bintza sortu duzu. Baina sarraskia gero etorriko da. Inaki jarraitu zure galderarekin. Hori da, gero gehiago sakonduko gu letretan ez, baina zer bilatu duzu letra hauetan? Badago ez, bi mundu edo zagit? Esango nuke ez dela ezer bilatua izan zehazki, baina, egia esan oso gaztetatik idatzi dut, eta beti izan naiz pixka bat iluna idazterakoan, eta hain zuzen aipatzen alderatuz kasernaraten garaiarekin egia da garai hortan agian sobera begira nengoela, ezakit, rockari eta beste, rockaren eta folkaren tematika tradizionalei esango nuke, eta orduan ez nintzela hain ni. Eta horregatik daude, ez dakit, jarrezagun monstrua kantua, ez dut gogoratzen, ez da nola jotzen den ere. Baina, ez dakit, irudi horiek, ez? Eta agian ez dira hain, idatziko nukeena begiratu gabe zer dagoen hor, ez? Eta gero, azkenean kantuak dira, egunerokotasunetik ateratako gaiak, pixka bat dramatiko jarrita. Batzutan dramatiko jartzeko beharra badago, eta... Nik aldarrikatzen dut, ez dakit, batzutan esaten dizuten, nola esaten da, gaztelaniaz eta esaten da, ez? Ez zait etorriko. Baina, ze dramas zaren edo, ez? Eta, ze montre batzuetan da, bizirik egotearen seinale, ez? Eramatea gauzak, zuzentasun horretatik benekotakotasunera, nola baita esan. Eta baita, bizirik egoteko modu bat, ez? Autu bat ere bada. Hori da. Tendentzia bat somatzen dut hemen, Idoia Hernandez H. Esan zuen, beak ere drama aldarrikatzen zuela. Bai? Jo, asko miresten dudan musikari bada gainera. Begia, baduze hori komunean. Ados. Jo, imaginatzen dut, Eneritz Furiak bere sinte eta gitarrarekin eta Idoia H. Pianoan, hori gimar dugu behin. Sekulakoa, bai. Bai. Bigarren kafea factory. Idoiak badu gaitasun berezia dramarako antzerkiaren zentzuan, ez da nire kasua horren beste, baina begira. Baina zu egituta zaudena da, mikrofonon aurrean hitz egitera, ez? Dunbala saioan ere ibiltzen zara, Jago Bazalodarrekin batera, Bado Katarian,
Horrek ere lagunduko dizu ez, berritasun guztien atezu honetan egotea. Bai, bada egia esan bide bat, egia esan anekdota moduan orain dela urte pare bat izan nuen alako, jeiki nintzen goizean alako energia batekin da esan nuen, egunero euskal musikako disko berri bat entzungo dut, eta Twitterren komentatuko, eta ez dakitelu nintzen 37. Gero lanean jarri behar izan nintzen onbaiten, eta ezinezkoa izan zen erritmoa jarritza, gainari inori ez zitzaion importa. Baina, beti gustatu izan zait, ezagutzea zer dagoen eta saiatzea ere entzungo zenuk erosotasunetik entzungo zenuken horretatik aparte zer dagoen arakatzen edo, ez? Eta egia da Dunbalak balio izan didala beste behin alegin hori egiteko beste ikuspegi batetik eta ematen digula gainera aukera gure gustuetatik aparte eta zerbait entzuteko eta aukera emateko eta askotan deskubritzeko, ez? Eta zakiten adare, sorkuntzarako balio dun, zuk diskoa atera dezu, Jagobak, Ola Salvadorren diskoan agertzen da, Madelenena itxaroten ari gara, labean dago, eta... Ezakit hori izan den edo izan diren, azken aldi honetan gertatu diren hainbeste gauza eta, datak aldarazi dizkigutenak eta ez dakit izan den horren beste podcasta. Baina, balio izan digu ez da bidatzo batzuk ukitzeko. Eta, labez hitz egin da, labean sartu beharko dugu lehenengo bestia, ez da? Uste dute suhartzea izango dela joko duen lehena. Beraz, aukeran ematen dizuegu, eneritz, nahi baduzu kantua aurkeztu, kantuaren inguruan zerbait esan, edo entzute hutsarekin publikoak interpretatzea. Esango dut gauza bat, gustatu zitzaidan aurrekoan naiteben izan ginen, eta, nik kantu hau beti azaltzen dut sinestesiatik, ez? Nola zure ideiak erretzen baldin badira, galdetzea zure buruari ea gai izango zinateken usain hori ezagutzeko. Baina, eiteben izan ginenean, Ilaski Serranok esan zidan, gustatu zitzaiola suhartzearen ideia, eta gero, ez nuen izan momentuan nola abilezia heltzeko irudi horretara, ez? Baina etxean pentsatu nuen egia da pospolo bat bezalako kantua da pixkanaka erretzen dena, eta hori joko dut. Zeona den Ilaski Serrano. Asko maite dugu hemendik. Badoa gure inguru akustikora Eneritz horiek. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, gurekin da Eneritz Furiak suhartzea jotzeko, mikrofonak iriki behar dizkiogu, eta hori eginda, orain bai, nahi duzunean Eneritz. Hiltzen gaitu
Guau. Eta main, ilunbetan ikusiko gaituzte, esan gote zerratan da biltza hauek lasai orain txepiztuko ditugu argiak, eta berriz ere ikusiko duzue gurean eneritz horiak, badoa bere elkarrizketa egunera bueltan, eta azkaren berriz ere nazten, mikroak irikita isten, eta hortxe dugu dagoeneko, eneritz bere diskoari buruz hitz egiteko, eta diskoaren produkzioari buruz hitz egin behar dugu, hemen batzutan izaten ditugu, produkzio erraldoiak, estudio ondietan grabatutakoak, baina askotan ere gertatzen zaidu do it yourself hori edo egizu zerorrek filosofia hori jarraituta egindako disko eta zaritzea, eta esango nuke orkesten ari zaren lan hau eneritz badela ez, oso etxean eta oso zerorrek egindako diskoa. Bai, azken finean etxean dago grabatuta erabat, hasi eta buka, eta etxean dago nahastuta, eta etxean dago masterizatuta, ez da estudio konbentzional edo, profesional detuko genukeen batetik pasa. Baina, esango nuke gero emaitza ez dela hain, ez dakit nola esan, etxekoa, ez? Eta egia esan, grabatu nuen 3-4 aldiz, nabil lau kontatzen elkarrizketetan da norbaitek beste nonbaiten entzun bana esango du, dirudizu. Lagun batek behin esan zidan, kontzertuetan ere batzutan, anekdota berak errepikatutakoan mikrotik, dirudizu hain jedu alde. Ez dakit. Baina hoi lagun hona da, ze kontzertu askotara junda. Bai, bat baino gehiagotan. Horren inguruan galdetu behar dizu. Ez dakit nortzen zehazki, baina gogoan dut iruzkin hori. Hori azken batean etxean grabatuta dago, eta ez dut berdin kontatuko ze demontre. Etxean grabatuta dago, alde batetik gitarra eta hotxa, gero, aste bete inguruan, baina aste bete ero batean elektronikaren zatia, ez? Ez dela dena media esaten dena, badaude instrumentu erreal baten batzuk,
Eta gero nasketan eta masterizazioan lagun izan dut mono irazi, eta gaur gainera kasualidadea da, ze dituan kamiseta erosoetatik garbia zegoena zen, baina bere taldearen kamiseta daramat jantzita. Nik produkzioari buruz galdetu behar nizun, baina aipatu duzu, iriki duzu zerbait, eta nik honen inguruan askotan galdetu dut jendeari, mikrotik kanpo, baina nik erreferente izan ditudan artisten inguruan, beti gehienetan ikusi ditut oso kontzertu lotuak. Eta diskursoak abestitarako hitzak ere oso ondo landuta, kontzertua 14 o 15 kantuko setlist batetik haratago, ez dakit antzeslan batera, baina gidoitutako emanaldi batera hurbiltzen delarik. Eta gero egokitzen zaigu, euskal musikarioi batzutan, oso etxegiroan ibiltzea, eta horrek ahalbidetzen du, 5 kontzertu eman eta horietatik 4etan egon dela lagunen bat, ezagunen bat, edo zaleren bat, eta horrelako zara izan dizu. Dagoeneko nik historia badakizkit, eta horren aurrean, miretsi ditugun horien gidoi hoiei heldu, edota kontzertu askea utzi eta bakoitzean aldatu? Ni nahiko kamikazea naiz. Eta batzutan nire kontra datorren zerbait da, ez? Baina egia da, anekdota batzuk beti kontatzen dituzula, kantu bat testu inguruan jartzeko ezinbestekoa direlako, baina gero ere eraldatzen diren anekdotak dira, ez? Esate baterako nik gogoa daukat jakiteko ze gertatuko den aurrerantzean esate baterako sinkropredazioa kantuarekin, aurrerapen kantuetako bat zen gainera, zeren dagoeneko jotzen nuen zuzenean, naiz eta, geruza elektroniko horiek gabe, eta nik beti kontatzen nuen, zela historio bat, hasi nintzela kantu bat idazte musikari buruz, eta baliatu nuela itxasoa eta uinak, eta hori, konparazioa egitearren, eta topatu nuela, edo asmatu nuela, edo amestu nuela termino bat, eta zen sinkropredazioa, eta da, arrainek nola, arrain txiki bat baldin bazara itxasoan, hau kontatuko kontzertutan bezala, eta marrazo bat etortzen bazaizu, jan egin zaitzake, bere bazka izaten buka dezakezu, baina kontrara arrain txiki asko batzen badira, marrazoa bezain handi bihurtzeraino, orduan aurre egin diezaiokete. Eta honekin, hau da, anekdota originala, baina esate baterako, uste dut, Aretxabaletan izan zela, kontzertu batean zegoen 10-12 pertsona, eta aurrean neukan eserita sinora bat, ez dakit, 60 piko urtekoa, bere poltsa uste nola, oso serio, eta oso txukun, eta batean besoa altxa zuen, eta esan zian, gaur nahiko gutxi geha, eta nik gaur ospa. Ezakit, eta horrelakoak, ez? Orduan, ni nahiko kamikazea naiz, baina egia da beti badaudela gauza batzuk errepikatzen dituzunak logika dutelako, baina zorionez batzuetan evoluzionatzen dute taula gainean ere, ezta? Bigarren kantuaren bila joan aurretik, baditugu gure entzulen hainbat galdera. Bat Axuri Beltza bota digu, oso zale, jarraitzaile, hori bai, egia esan bideoklipekin buruak eztanda egiten dit. Bideoklipen estetika horrek zure musikari ez diola laguntzen iruditzen zait. Bideoklipak zuk egiten dituzu? Bai. Egia da lehen egiten nituenekin alderatuz esango nuke ere hauetan, hobekuntza bat egon dela, baina bai, nire kabuz egina dira gainera egin ditudan hauetan, gainera egoera lagun edo kontra izan da, eitxaroten nuen etxean bakarrik egotera, eta bakoitza asteburu batean egina dira, bai emadan eta bai su hartzea, kroma jarri, nire burua grabatu eta gero editatu, eta horrela ezakit. Do it yourself horretan ere. Nik esan barra daukat, eta goiurik askotan entzun dit, uste dut antenan ezakit inoiz kontatu dudan, ikarrezko kontrasanak ditu dala bideoklipekin. Ikusentzunezko arloan diardulanean, musikari ere banaiz, eta bideokliparekin buruak beti sortzen ditarazu bat. Eneritz Furiaken bideoklipak asko gustatzen zaizkit. Badago esparru bat bideoklipak egiteko, benetan interesgarri iruditzen zaidana, eta Eneritzenak asko gustatzen zaizkita Axuri Beltza, ez da zuri kontra egiteatik. Nik esango nuke musikari askok, eta horretan ikusten dut belaunaldi berri bat badela, baina kontraesana daukagula bideoklipekin, hau da, badugula presio bat hori egiteko gaur egun, baina ez dela agian nahita ez zurgandink jaiotzen den zerbait. Eta berdin, imeiak erantzutea eta ezaki zer, ez? Baina, konparatzea, imeiak erantzutea bideoklip batekin izan daitekena sorkuntzalan eder bat, behartua izate horrek ere badu bere zera. 16 minutu arratsaleko 6 izateko uste dut bixi bigarren kantuaren bila joan behar dugula, bestela gero goiuririk korrika aritu araziko diogu sarraskian, eta ezken uki horrelakorik nahi. Beraz, Eneritz bigarren kantuari heldu jozu, pantailak
ies egin dit, eta enez gogoratzen, bigarren kantua historia izango da. Historia zen, ez? Ni neuk ere zalantza izan dut une batez. Bueno, hau ez dut azalduko, hau joko dut. Venga, ba. Bigarren kafearen laborategian da Eneritz Zuriek eta historia kantua eskainiko digu. Nahi duzunean, Eneritz. Barkatu, sintetizadora zuten eta... Ni naiz. Ados. Bai, ez zaigu iristen horrein bai. Bakoitzaren mamian eskutuz babesten zenari eraso dihozu aragi bolada bat deusaztu da bakea historia una bat eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jaso etzen zerbait fede hon hamzu hon erantzun bakoitza galdera bi oroitzen ez duzuna da ezagutu nahi ez duzun hori historia una bat eraginkorra den drogaren bat desafiozko kontrafaktualak inoiz jaso etzen zerbait fede hon antzu hon erantzun bakoitza galdera bi oroitzen ez duzuna da ezagutu nahi ez duzun hori negu batez topatu ginen pihan horikan ez zegoen bakardade arotza mahai gainean erantzun esalin motzek negu batez topatu ginen pihan horikan ez zegoen bakardade arotza mahai gainean erantzun esalin motzek erantzun bakoitzaren erantzun bakoitzaren erantzun bakoitzaren erantzun bakoitzaren
Beharra. Historia entzun dugu, Eneritz Furiaken eskutik, bigarren kafearen laborategien, eta bagoaz entrevista akustiko hauen, argiak itzalitik piztu da diren ontara, itzaliak egotetik piztu eta egote ontara pasatze ontan, goizeko esnatzia bezala da, Bai. Goxo. Lehenengo kafea behar duzu? Hirugarrena kaso. Goxo ginen Eneritz Furiak entzuten, eta bapatean argiak esnatu gaitu. Baina, Eneritz, egokitu zaizu sarraskiari aurre egitea. Hauxe da momentua, hauxe da unea, segundutxo bat emaiazu mikroa ez ditut eta prestat. Eko dut izatez txipa aldatu behar honekin elkarrizketa. Gaixoa. Bueno, esan duen bezala, sarraskia ez da beldurgarria eta irituko zaizu jolas bat, lasai egon. Baina guk sarraskian, nik kasu honetan hartzen ditut gure gonbidatuen abestietako letrak eta galderak botatzen ditut edo batzutan esaldiak soilik eta zuek nahi dezutena kontatzen dezute. Orduan, Suarte abestiarekin hasi garenez, hortik hasiko naiz. Letrak hala dio. Ik baldakin jadanik nola azten diren ideiak eta zergatik distorsionatzen zeizkinagun eta usteltzen elkar ulertu nahirik. Zenbat aldiz, hasi eta ustelu zeizkizu ideiak disko hau prestatzen? Agian maiz. Ez nuke jakingo erantzuten, ez? Baina egia da, azkenean disko bat sortu arte hau da, bere osatasunean eta 11 gauza pasatzen zaizkizula burutik, ez? Eta justu diskontan gainera hilabete asko pasa ditugu lanean, ez bada urte tapiko. Eta, askotan, uneren batean pentsatzen duzu, aukaka bada, zertan ari gara, ezaki zer. Baina, hor, esango nuke ahaztu egiten zaizula zertara zoazen, ez? Agian etzoa zela inori erakustera begira ze polita den hau, baizik, barruan duzun zerbait egin nahi duzu eta alik eta txukunen eta baina gehiago dela behintzat hasiera batean norberaren nahi bat besteak konplazitzeko zera bat baino, ezta? Egiten dituzu abestiak hasieratik bukeraraino bukatu abesti bat eta gero erabaki hoi diskoan ez duzula sartu nahi? Berriro, mesedez? Abestiak, ez dakit, nik nire lagun musikaren artean batzuk abestiak egiten dituzte abestia bukatuta, eta amaitu, hasi eta bukatu, eta gero erabakitzen dute diskoan ez dutela sartu nahi, eta gero beste batzuek hasieratik dakite, igual hasten dira abesti bat egiten, eta nola badakiten ez dutela diskoan sartuko, ez dute bukatzen. Konfusioa sortu eta hasieran galderak, pentsatzen nuelako gehiago galdera zela ea hasi eta buka egiten dituen kantuak edo tarteka. Erantzuna beste bat izango zen, horregatik. Biak erantzun, Ados. Hasiko naiz... Bakarra aukeratu beharko du, bestela ez digu demorarik emango hirugarren kanturako. Berea orduan. Aiene. Egia esan disko honetarako hasiera batean zerrenda bat neukan eta gero kantu batzuk kanpoan gelditu dira. Baina ez da zerbait zuzenean kantu batek esaten didan, esango nuke gero diskoak esaten didan zerbait da, eta kantu gaixo batzuk baztertu egiten dira, baina ez dute kantuek erabakitzen normalean. Diskoaren osotasun kreatiboan sinisten duelako oraindik norbaitek herri hontan. Miska zarrunoa da, baina. Ez. Zarrunoa oso polita da. Oso polita. Hurrengo galdera, beltzaile bestitik. Eskergaiztoko begiekin sozara barnera ezer merezi ez duen beltzaia bezala. Irakurri dizugu abesti honetan autoestima hitz egin nahi zenuela eta jolas bat proposatu nahi zenuela eta horregatik sartu dituzula arkade soinuari. Zein da jolas hori? Imaginatu Mario Bros zarela eta egin behar diozula aurre gizartearen zera guztiei, ez? Ez dakit esango nuken zeintzuk ziren monstruak txampiñoiak onak ziren. Bowser zan gaiztona. Mario Brosen. Etortzen zaizkizula olako hainbat tipo eta dira, gizartea jartzen dizkizun kartzelatxoak, ez? Eta zuk ikuste duzu kartzelatxoa horretan etzera lakabitzen, ateratzen zaizulako Michelin bat, eta ez dakit zer bat, eta izan daiteke fisikoa edo mentala edo dena delakoa, edo bizitzan egin dituzun autuena, baina azkenan hain estu zaude hor barruan zaila dela norbere burua maitatzea, ez? Eta orduan jolas horretan proposatzen duena da, Mario Bros, begiratzak barruan zer daukan, ze ziurrenik badago zerbait balio duen. Zegona. Azken bat duzu? Azkenekoa, historia. Erantzun bakoitzak galdera bi, oroitzen ez duzuna eta ezagutu nahi ez duzun hori. Iraganari begira eta etorkizunara begira bizi gara orainera bibe? Egongo nuke baitz, baina nik uste dut
orainan bizitze hori ere batzutan imposizio bat dela. Ondo dago, atzera begiratzea, ondo dago aurrera begiratzea, nik asko egiten dudan zerbait da, batez ere aurrera, ez, antxetateak jota bizuden pertsona bat naiz. Eta zergatik, ez, zergatik ere epaitu beste behin zure burua hori egiteagatik, ez? Baina, batzuetan bai ohartzen zarela azkenean bilatu nahi duzula, historia kantuan azkenean proposatzen dudana da hori, bilatu nahi duzula alako soluzio divino bat, eta ez dago, eta aski da izatearekin eta egotearekin, ez? Eta horri buruzko zerbait da. Ba, sarraskia gainditu duzu. Ez da izan gogorra. Eskerrik asko! Ba, orain bai, Eneritz Foriak agurtu behar dugu, azken kantua entzungo dugu, Panoptikoa, eta eskerrak emango dizkizugu aldez horretik, gure horbildu izanagatik, gure laboratorioan esperimentoetan parte hartzeagatik, eta sorterik onena, diskonen aurkezpen eta belkar banatzi horretan. Ba, zuei mil esker. Eta Panoptikoa bai azalduko dut, batez ere hitza ezagutzen ez duen norbait baldin badago, bada batez ere arkitekturan eta erabiltzen den hitz bat, esate baterako espetxeetan, espetxeari buruz ari naiz ni kantuan, buruz. Hori erabiltzen dut. Eta litzateke alako eraikin zirkular bat, non zeldak zirkuluan dauden, erdian izaten da zelataria edo, ez dakit, guarda, zera batean, dorre batean, eta normalean kanpotik barrukoa ikusten ez den kristalez inguratuta. Orduan presoak pentsatzen du etengabe zelatatua dela, baina ez hori bakarrik. Zirkuluan daudenez zeldak azkenean presoak elkarren zelatari ere bilakatzen dira, eta kontrol etengabekaren ideia sortzen omen du zera horrek. Eta horrekin jolas eginda sortutako kantu bada. Mila esker. Eskerrak zuri, Eneritz Foriak badoa gure gune akustikora, eta segiton izango dugu Panoptikoa entzuteko aukera. Panoptikoa kantua bigarren kafean Eneritz Foriakek nahi duenean.
Egunak salatari badira, egunak joan eta egunak etorri, bakarrik zaude, bakarrik naiz, bakarrik dira, eta ez da inor begira, baina zer zuez salatzeko, ni ez banaiz gai. Egunak joan eta egunak etorri,